Kaixo, berriro nagore eta... Jarenea. Eta gaur gatoz, baso jolas batekin. Proposamena izango da, baso jolas bat. Orduan, ikasi behar ditugu mugimendu batzuk basoekin egiteko, eta hauek egiten dira abesti baten doinuarekin, ez? Ze abesti? O Susana. O Susana, bai? Orduan, lehenik eta behin ikasi behar ditugu abestiak dituen hiru zatiak. Hasiko gira lehenengo zatiarekin. Orduan, lehenengo zatia ikasteko, beitu, basoak mugitu behar dira mahai gainetikan, nik barrutik eta bikoteak kanpotik. Ze bikoteka egiten da. Orduan, dira, lau aldiz. Begira, Bat, bi, hiru, eta lau. Eta orain ditugu? Borobila. Hiru zirkulo, hiru borobil. Bat, bi, hiru, eta toke. Berriro errepikatuko dugu hau. Lehenengo zatia da, Ba, bat, bi, hiru, eta lau. Zirkuloak. Bat, bi, hiru. Bale, lehenengo zatia hori. Orain bigarrengo zatia. Bigarren zatiarekin goaz. Lehenengo zatia bukatu denean honekin, basoi eman bartzaile buelta, eta orain egongo dira gora begira. Eta errepikatzen da, justo lehenengo zatiaren aurreneko pausua, baina basoak gora begira. Hasiko gea, Ba, bat, bi, hiru, lau, eta orain, dira, lau basoak golpe. Txandaka, lau golpe. Bat, bi, hiru, lau, oke, eta berriro ematen dugu buelta. Bigarren zatia errepikatuko dugu berriro. Basoak ditugu gora begira, eta hasiko gea, ba. Bat, bi, hiru, lau, eta tokeak, ba. Eta bortan. Bale? Bagoaz dizati. Eta orain, egingo dugu azkeneko zatia. Hirugarren zatia. Hirugarren zatirako egiten da. Eskubi eskubiarekin, lurrera. Ezkerra ezkerrarekin, lurrera. Lau aldiz. Hiru. Lau. Eta orain, askatzen ditugu basoak eta eskuekin egin behar ditugu kolpeak mailaren kontra. Hiru kolpe. Bat. Eta bostekoa bukatzeko. Berriro errepikatuko dugu hirugarren zatia. Bi. Hiru. Lau. Bale. Bueno, ba, badaukagu dena, eta orain jarri behar dugu kanta. Bale. Ba, orain, musika jarriko dugu eta ikasitako hiru zatiak egin behar ditugu jarraian, musikaren erritmoa jarraituz. Berez egiten dira hiru zati hauek hiru aldiz. Dena errepikatzen da hiru aldiz. Bueno, a ber gai geran hau ondo egiteko. Bai.
Bueno, ba, espero dugu zuei ere ondo ateratzea. Beste bat arte. Aio. Ya me